Espainarteka duten umeetan, euskarri antzeko bat jartzen dugu. Honen bitartez, Espainiaren bitarteak zuzendu eta lerrokatu egiten ditugu. Horren helburua, ebakuntza baldintza honenetan egitea da. Lehenengo eta behin, itsasgarria jartzen dugu. Horrekin saihesten dugu azalaren harridura. Zesparadrapu askotan busti egiten da, eta egunean zehar hainbat alditan aldatu egin behar izango dugu. Gero, esparadrapua gainean jarriko dugu. Esparadrapua kaltetua ez dagoen aldetik, beste aldera, fisuraren aldera jarriko dugu. Normalian, komenigarria da, bi pertsonen artean prozesua egitea. Baizik eta zaila esango da pertsona bakarrarekin egitea. Pizkat tensioa agaz egin beharko dugu. Tensio pizkat eragin behar diogu Espainiari. Azkenik, kakoa lagantzoa jarriko dugu, sudur kartilagoan indarra eraginez, helburua izanik hau altxatzea eta indarra eragintzea. Komenigarri esango da, aldi berean, pizkat zuritzea, sudurra zuritzea, horrek esan da indarra egiten ari garela. Eta bebai, importantea izango da, beste begira, sartzea indarra, hau da, kontrako begira. Garrantzitsua da hemen azpimarratzea prozesu hau batere mingarria ez dela.